Itsasoko uretan ibili osasun fisikoa eta mentala zaintzeko. Hori da Hendaia Uretan klubak finkatu duen helburua egunero proposatzen duen ekimenarekin. Goizeko 6etan hasi eta arratsaldeko 6etan bukatu. Euria edo eguzkia agertu, klubeko kideak elkartzen dira uretan kilometroak ibiltzeko. Beroketa bat ondartzan, eta gero barruan ja, pixka da kardio, pixka fizikoa, olatuan kontra, horriteu, ariketa desberdin asko, gauza desberdinak lantzeko. Nik uste gutxi gora bera diala 3-4 kilometro. Da, kasino dikatea, fondaino junda buelta. Bitartian, dana dijua bakoitzan nivelaren arabera. Miren Eizagirre duela 2 urte eta erdi batu dela kirol honetara, eta denbora honetan modalitate hau praktikatzeak asko ekarri diola aitortu du. Benetan ekarri nagoa da nire lankide batek, aizan pasatzen bere bizitzan situazio zai bat, eta esan zian aberbeak netorreko nintzen. Eta honek esan bueno bai, ura utzi zaidan asko gustatzen, pixka potoli eta txaparrotan jartzea gogo gutxunenekan, eta etorri nintzen, eta derrepente sentitu nun bizitzan dakau estres guztia alde egiten. Eta nik esan, hau, ze gertatzea, nik kirola egitea dakat olako mailan, olako zean, eta gaina olako poza, ez da, eta neke guztia da dana jutia, eta hola pixkaraka, azken izan hola egiten. Mentalki eta fisikoki kirol honek asko laguntzen duela diote praktikatzen dutenek. Bendigo ontan naiz urataz gozatzea urte osoan, eta kirol bizikion bat da bai korputzarentzat eta bai buruarentzat. Eta bizikiongi pasatzen dugu. Adin ezberdinetako pertsonek bat egiten dute kirol honekin eta haiek nabarmendu dutenez osasunarentzat dituen onurak asko dira. Artikulazioentzat, muskuluentzat, denentzat, buruarentzat bai bizikiona da. Onurak asko dazka, asko izugarri pila. Dakana da gauza da, aurrengoan eretzako da, pertsona guztiek egitea dakana. Hau da, adibidez emakon bat pixu pixkateken asko daude, pixku pixkateken, nun etzian ikusten kirol batiteko gai, errepente kirol batitea dakae asko disfrutatzen, asko moitzen gorputza, ze moitze dezu hanketatikan, bezotaino eta gorpuz guztia moitze dezu kirolakin, abdominalak dana lantzen dezu, eta baina urak pixuak entzaizun, artikulazioetan minik ez dizuiten, da onura pila daka. Hortaz aparte, burua, da, relajazio bat, da, niretza da antiestres bat. Gazte honek lehen aldiz parte hartu du, eta naiz eta ura oso hotza iruditu zaion, atsegina ere iruditu zaio eta pentsatzen du izen emango duela. Gainera aitortu duenez taldekidek elkarri laguntzen diote eta hori asko maitatu du. Denak motibatzen dira badaude gazteak, helduagoak, helduek gazteak motibatzen dituzte, oso atsegina da. Fizikoki indar zuera di joana, azkenean bueltak iteitu, junda etorri, danak taldean juteko. Miren Eizagirrek mezu bat helarazi nahi izan dio parte hartzeko zalantzak izan dezaken pertsona horri. Benetan saiatzea etortzeko, ez da ezer kostatzen. Jende gaina hemen da, talde bada, danak beti parriak daudela. Inorrek ez da inorrei beira, danak elkarrekin, kirolari da, ez da, baina ez da ezer hartatzen, inorre ez da bakarrik usten, ez da duten arpegi txarrik, etorri parre batekin, etorri saiatu, eta mundu guztiak hartuko zaitu bezuak irikita. Gonbidapen argia Hendaia Uretan klubaren olatua hartu nahi duenarentzat.